Ez dok Amairuren lehen bileretara deituak izan ziren, kantukin eta musikarekin zerikusia zuen jende mordo bat. Euskaldunak izanik, euskal kanta berritzearen asmoarekin bat egiten zuten euskaldunak. Gaurkoan kantuarekin ez, baino musikarekin zerikusia handia izan zuen artista bati buruz zaituko gea. Eskusoinuaren mundua ezagutzen duzuenok, seguro badakizuela bea nortzen. Baina mundu hau jarraitzen ez duzuen ontzat, ia ez ezaguna izango da gaur omenduko dugun artista donostiarra hau. Bea Mikel Bikondoa Elizegi. 1942an Donostian jaio zan, eta 74 urtekin 2016an Donostian hil zan. Ez dok Amairurekin ere lotu behar dugu. Beraien hasierako emanalditan parte hartu izan baizuen bere eskusoinuarekin. Baina egia da bere esfortzu guztiak musika tresna zoragarri honen irakaskuntzara burutu zituela. Ez dok Amairurekin lotuz, esango dizut, Hernanin 1976ko urtarrilaren 9 egin zela lehenengo emanaldia, bertan Mikel Laboa, Julen Lekuona, Jose Antonio Villar, Kermen Irukotea, Biurriak taldea, eta balet bat, Izarti baleta izan ziren, eta beraiekin Mikel Bikondoa ere bertan bere eskursoinuaren artea erakusten. Saio hartan, pelotari izeneko film bat ere eskaini izan. Lehen esan da bezala, ez dok Amairurekin saio batzuk egin zituen, baina bere esfortzu guztik eskusoinua erakustera bideratu zituen. Hasteko bere obra bat jo nahiko nuke. El soldadito irunez deitzen da. Eta duela 500 bat urte burututako San Martzial batailan, aritutako Irungo soldaduen omenez Bikondoak egin zuen fantasia obra hau. Ikusiko dezuen bezala, kutsu militar nabaria daukan obra da.
Mikel bere garaian mundu mailan soinujole oso errekonozitua izatez gain, Donostiako goi mailako musika konserbatorioko katedraduna izan zen. 100 soinujoleren irakaslea izan zen Mikel, eta ikasle hoien artean, nere irakaslea, Irene Izagirre. Baina baita, gerora fama izango zuten artista batzun irakasle ere. Adibidez gaur oso aktibo daun Josean Goikotxea soinujolea handia, Joseba Tapia, trikia jo aurretik, Tapiak eskusoinua jotzen baizuen. Fermin Muguruza, eta bere bi anaiak, Jose Javier Zarragoa eta Inigo Gazteagoa, Inigo Hilzan gizajoa. Inigo eta Ferminek kortatuko kide ziren, kortatu osatu zuten. Esan da bezala, garai haietan Mikel Bikondoa munduko soinujole onenen artean kokatuta zegoen, eta hau ez dut esateatik. Espainiko txapeldun izan zen 3 urtez jarraian. 72, 73 eta 74an. 76an munduko txapelketa irabazi zuen, munduko txapeldun egin zen. Eta Europako eskusoinu irakasle onenaren saria ere eman zioten 77an Holandan, 78an Frantzian eta 79an Italian. Europako irakasle onenaren saria. Bada zerbait. Bikondoak bazun Donostin musika denda bat. Nik hainbeste maite dudan eskusoinu hau bertan berari erosia da, nire gurason esfortzua handi batei esker. Donostiko konserbatorioko irakasle izan zen 42 urtez. Eta 1970an Donostiko konserbatorioko eskusoinu orkesta sortu zuen. Hau izan zen Espainiko lehenengo eskusoinu orkesta. Eta bere zuzendari izan zen 38 urtez. Orkesta honek ere sari asko lortu zituen nazioarte mailan. 84an Erresuma Batuan egin zen munduko kopa irabazizun adibidez. Ezagutuko ez badituzu ere, bere obra batzun izenak esango dizkizut. El pajarillo burlador, Rapsodia eslava, edo nik bere garaian ikasi nituen El soldadito irunez, lehen jodu dana, edo Pequeño Kosako adibidez. Horrez gain, eskusoinuarentzako harmonizatu zituen Jesus Guridi, Beethoven, Bach, Vivaldi, Albinoni, edo Händelen obrak esaterako. Esango dizut, duela 10 bat urte edo, Bikondoaren emaila lortu nun eta idatzi egin nion. Esan ez, gaztean nintzela bere soldadito irunez eta kaballo veloz obrak ikasi nitula, baina hainbeste urte jogabe ahaztuak nitula. Eta berak erantzun zidan oso eskertuta gainea, berari idazteagatik, eta 2 obra horien partiturak bidali zizkidan, kriston detalia iruditzen zait bere aldetik. Behatzak, garai baten baino erdoituagok badaude ere, Mikel Bikondoaren Kaballo Veloz obrarekin bukatuko dugu gaurko saioa. Beti pentsatu izan oidet, musika bere osotasunen disfrutatzeko izan ezkero behintzat 3 dimensiotan disfrutatu beharko litzatekela. Zalantzari gabe musika disfrutatzeko entzun egin behar da. Baina entzun eta ikusi egiten baldin badugu aldi beren, askoz gehiago disfrutatzen da. Eta gehiago esango dizut. Entzun, ikusi eta aldi berean barrutik sentitzen badezu edo musika obra horren histori barrun murgiltzen bazea, hori da lapera. Bikondoan Kaballo Veloz honekin hori lortu nahiko nuke. Entzun eta ikusi egingo dugu, baina ni saiatuko naiz zuregan obraren barruan dagon zaldia transmititzen. Zaldiaren mugimenduak, bere pasoa, bere trosta, bere galopea, ea hori lortzeko gai gean.
zaldia ikustea lortu bali badezu, oso ondo. Baina zaldia ikusteik lortu ez bali badezu, lasai. Ni ez naizelako zuregana behar bezala transmititzeko gai izanagatik izango zen. Eta gaurkoz, hori nik Mikel Bikondoari egin nahi nion omenalditxoa. Eta badakizu lagun, ondo bat atorkizu, urren arte, eta ondo izan bitarte.